dela ona. Patrozinatzaile bat, Laizter berri jauna. Urrengo urterako Actimel funtziona. Actimel funtziona. Beraz kolesterola horrela arindu, ta Iñakik Actimel hartzea agindu, zure txiste txarronek funtzionatu egin du, funtzionatu egin du. Caso de entendido, hortxe zoaz ara. Hepatitis B-arena, nola ona atara. Espertoarena egiten, Ibonari zara, Ibonari zara. Jakinda dengearena ulertu ez dala. Hepatitis B-arena nola edo ala. Igual eman beharko dut klase magistrala, klase magistrala. Bi begiak zabalik dauzkazu begira, baina inbesterako ere ez da Ibon tira. Bere gaixotasunak azaltzen ari da, azaltzen ari da. Nire gaixotasunak zuzaitu alaitu, dengeak egiten du izerditan blaitu, eta zu estibaiez zerk pikatzen zaitu, zerk pikatzen zaitu. Nire aurka zaiatu arren zu jotazu, gero eta zuriago zaude Ibon aizu, eta zure gibela zer moduz daukazu, zer moduz daukazu. Inela txekeatu aldut aspaldion, zerbezak edan ta edan hemen dabil Ibon. Ezke orain izan dut bajada de tensión, bajada de tensión. Euskera planei buruz, nenbilen kantari. Aurka dauderen batzuk hortxe daude tadin. Hemurreideak deitzea Euskara planari, Euskara planari. Que tú tienes un grano, esan berehala, y que es en el ano, esan duzu ala, banik lehen pentsatu dut, fistula bat zala, fistula bat zala. Ez dira bertsozale eta ez da arraro, azalpenen bat eman behar diet klaro. Bertzotan garrantzitsua bukaeran dago, bukaeran dago.